ikusten gabiltzelako eta plazerra da ikustie zema jendek bat egin duen gurekin eta ITV maratoiarekin, esklerosi anizkoitza bustitzen gara eta dirua jaso nahi dugu ikerketarako. Eskerrik asko, zuen bideongatik. Zuek ere bustita hartu parte, zalantzari gabe. Aitor, Joane, ze moduz? Bustita. Bustita? Itzatuak. Bustita euros. Bustita. Seigarren saioa, 16.807 euro gure veteranoek, Aitorrek eta Joanesek beste, zaku potolo bat ere eskuratu zutelako. Aitor, ze moduz? Leian jarraitzeko gogoz, miluzen. Bai, momentuz, bai. Oso ondo, ongi etorri. Larraiz eta Itxaso, bigarrenez, fase berri honetan, historikoak ere bazaretelako miluzen oski, baina esandakoa, bigarren saioa, final bat ere jokatu da dagoeneko, 201 euro pilatu ditugu. Arrasatearrak, Larraiz, zu udaletxean lanean. Bai. Zer moduz dago, Arrasateko udala, horrela? Bueno, ondo imaginitan dut. Vale. Leio txiki bat irikitzeagatik, horrela, ardura hori sartu zait. Ondo. Ondo da. Vale, ondo. Tranquila gozeike. Oso, Itxaso kooperatibista dugu berriz. Bai. Nola ez? Aritzen zara Edertek enpresan. Bai. Zer moduz dago enpresa? Kontatu hori ere. Enpresa oso ondo, ni ere bai, eta zu? Ni ere, ojo, eskerrik asko, galdetu dit. Gutxi galdetu digute zer moduzote gauden. Animo bikote eta zorte dut, Bueno, baina miluze bidaiariak ditugu bestak beste, Itxaso Txinan egondakuela nien be bai. Bai, espaldi. Uste bete edo, ez da? Bueno, baina, pentsa, nahi oier, ongi etorri, Eskerrik asko. nahi azunon egon zara be bai. Ni Belgikan egon naiz azken. Ara? Belgikan Erasmusen, oier zunondik. Ni Kanarietan ibili naiz. Kanarietan egon zara be bai, bitu bidaiariak eta hementxe daukagun lekua, topalekua miluzen. Bueno, nahi oier, kuadrilakuek. Bai, Nahi hori da. txikitatik lagunak. Txikitatik lagunak, nahi oier, nor animatu da biotatik edo bion arteko gauza bat izan da hau. Bion artean. Bai, gutxi gora, bera, bai. Eta aipatu dute, hau badela, arabarren konkista moduko bat, edo, ez da? Pataterak. Hori da. Aldarrikatu nahi duzuela, arabarrak ere hortza dutela. Gazteiztik, datoz nahi eta oier, eskerrik asko etortzi arren eta sorte hon! Fenomeno, denok prest orduan, astera goaz! Ondo, egiten duzu korri, noski, badaukat datu hori. Badaukazu datu hori. Tarteka bai, Tarteka bai. Lasterketa intermitenteani. Bueno, Lau ez hilabetez zer. bai, gero ez, horrela. Aitor Joanez, egiten duzu, korri, lasterketarik? Noiz behinka, bai. Noiz behinka, zein, Aitor? Bueno, nireko. Lasterketaren Zure kontu, lasterketaren batez? Txantreako krosa, bai. Txantreako krosa. Ondo, zeo zer, txantreako krosa bai. Txantreako krosa. Eta Joanesek zer egiten du da? Bizitza bada lasterketa. Begira, eta zer moduzoaz? Bizitzako lasterketan. Vale. Aurrera beti. Bizitzako lasterketan eta miluzeko lasterketan lehenengo geldialdia aste pareak osatzean, ordu maira. Jones. Hartu, leku Joanez, bortxe, lasterketa batzuk non egiten diren lotu beharko dugu. Aitor, ea sortea dauen, guazta mutilek, denpara. Eltxo Trail. Oiartzun. Hiru hondartzak. Donostia. Osondo. Total Energies gaueko maratoia. Jode. Bilboa. Bai, Txutxuru Trail. Behorlegi. osondo Aitor. Wine Run. Wine. Bastida. Kain. Eltxo Trail. Erendiain. Erendain. Orendain, bai. Urkabe igoera. Oiartzun. Hau zuek. Osondo. Oso, hauetako bat bera ere egiteko azara, oraindik ere? Noiz baita igual. Wine gustatu zaio, Orain wine arte segura ez lasterketa. duzula parte hartu. Horren egu bai. Bai, bastidan, Wine Run. Ez dakigu hor, bidean edateko eta ardorik ere ematen ote duten. Hiru hondartzak klasiko bat Donostian. Total Energies gaueko maratoia Bilbon, non bezala. Urkabe igoera Oiartzunen, Txutxuru Trail Behorlegin eta Eltxo Trail Orendainen. Seiak zuzen erantzuta, 60 puntu. Osondo. Larraiz itxaso badaukagu plana miluza, baina One Run bat egingo nuke, bai, larraizek baietz. Nik One Run egingo nuke neuke, bai, bastida oso leku ederra dalako, bestak beste. Ondo, nordu emaira pareak osatu behar ditugu, bortxe, euskal aktoreak alde batetik, larraitz, obrekin lotu beharko ditugu. Zorte hon, guazen, denpera. Kepa Arrasti, Mami Lebrun. Osondo. Jon Plazaola, Losers. Hau palarraitz. Miren Gaztañaga, Maitasunaren itxiera. Osondo.
Telmo Irureta. Sex berdinak. Ainhoa Artetxe. Jokos kanpo. Asier Sota. Jokos kanpo. Ainhoa Artetxe. Winonaen eta Grace. Aupa! Oso ondo! Fitxan ere ondo aipatuta datorrelako antzerkizaleak ere bazaretela. Bai. Obra hauetako asko ikusiak orduan, eta primeran lotuak, Miren Gaztañaga Maitasunaren itxiera obran, Kepa Errasti, Mami Lebrun zoragarrian sarituan, Jon Plazaola eta Aitziber Garamendia Losersen, Asier Sota, Jokoz kanpo futbolari buruzko lanean, Telmo Irureta, Aitziber Garamendiarekin batera, Sex berdinak izeneko lanean, eta Ainhoa Artetxe, Winona and Graceekin, 60 puntu zuek ere. Oso ondo! Gaztañaga eta Zagardoi. Hori da, itzul behin nintzen ere bai, tartean. Bai, askotan egin dutelako bat lanera eta zoragarria dalako obra. Ondo, larraitzek ikusita. Bai, ederra. Gogorra. Bai, baina... Zelan biek. Bisek, Oso bai. ondo. Puntuak behar ditugu. Nahi oier. Pareak osatzeko momentua, zein dua Maira? Nahi hartu leku emezedez. Nazioarteko abesti ezagunak, euskadera itzulita oier, abestiak entzungo ditugu, eta taldeak batu beharko euskarazkoe eta nazioartekue. Guazen, denpora. Infernurako autobidea. ACDC. Gizakia. The Killers. Tigre begiak. The Beatles. Ez? Urpekari horia. The Beatles. Bai. Presiopean. Survivor. Ez? Biak atxkotuz? Errespetua. Aretha Franklin. Oso ondo? Tigre begiak. Survivor. Bai. Eta presiopean. Queen. Bale. Oso ondo! Hau da, zera gaur, Ondo gabiltza, puntuak lortu. Egia da, bueno, aldatzen dela kantua bera, ez da izena aldatuta. Tigre begiak, Eye of the Tiger, Survivor, Urpekari horia, edo Yellow Submarine, The Beatlesena noski, Errespetua, Aretha Franklinek Respect izenekoan aldarrikatzen zuena, Gizakia, Are you human? Nahi duzu abestu? The Killers eta Human alegia, Presiopean edo Under Pressure, Queenen eskutik, eta Infernurako autobidea Highway to Hell, ACDC, 60 puntu zuak ere! Oso ondo! Ederto! Hau, sasoia gure markagailoetan. Momentu batean neure karaokeko sasoietara. Bai, ez da? Bueltatu naiz, Egin dugu. kantu hauek guztiak Ze politak. dituen. Ze politak denak ere. Karaokean egin behar da kantatu, orain egin beharko duzu isil-isilik egon. Aitor eta Joanes, nork hartuko du lekua. Aitorrek, ea ba, hasi ondo egin garelako, ea horri eusten diogun. Puntu gehiagoren bila, kontzertuak hortxe, denbora. Jirafa. Oso ondo. Txertoa, muskulua, giharrak, saietxak, behatzak, hankak, saietzak, saiestegia, ezurrak, ezurtegia, Ezurra, oso bai. ondo. garezurra. Ea marrazten. Robota. Bikain. Pertsona, emakumea, sudurra, erizaina, Ez? Zer da hori? monja, Batman, bisera, diadema. Bai, diadema bat. Oso ondo! Oso ondo! Eta egia da, Batman eta monjak beti egon direla Esan behar elkarren nuen, handik. esan behar nuen. Nahiko gertu, bai. Laurak bikain, 80 puntu! Ondo! Larraiz eta itxaso. Besteak lanean ikusita gustora, baina itxasok ere nahi du leku hartu noski, zoaz bertara, bai. Vale. Juan, eta aldelazok ere beste lau asmatuta. Oso ondo hasi dira lehiak edanak, lan asmatzen. Lortu lidezken puntu guztiak lortu ditugu momentuz. Eutxi horri beraz, denbora. Leio bat, maletie, erraduria, imana. Bai, Ana, oso bikain. ondo! Aurpegi bat,
irriparria, ulia, remolinue, ulie, kiskur, risuek. Ez. Ah, garuna? Bai. Garuna, oso ondo. Dantzan, saltoka, cowboy, klake. Bai. Ze telefonos, Google Maps, begiretu, galdute, orientau, konsultatu, Pentsatu, Larraiz, lasai. Ondari gara, interneten, nun nau, interneten bilatu, nubea, oi, Jesus. Ez. Konsultatu, Wikipedia. Ez. Venga, hortxe gauz. Interneten, navegatu, Ze keinu egiten dugu itxaso? topatu, bilatu, galdetu, konsultatu, hau ez da, kontrastatu. Hartu lekue, wifia. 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 Nik uneoro telefono astintzen dudalako, wifirik ez dagoenien. Horrek lagunduko du. Bai, lagunduko du. Zalantzari gabe. Itxaso, cowboy itxurare hartu dugu, baina klakean fin, bestela, Klak, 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 klak. Oso ondo. Hola, Barri. 60 puntu, 3 asmatuta, oso ondo. Tarteka. Kiken falta dagote nien, berarekin oroitzen da izenien, garun egongo bazan Kikek esango luke? Ez dutu garuna laguna, seguru. Kiken neuk esango zure partez. Nola da? Ez dutu garuna laguna. Ez dutu garuna, laguna. Orain garuna, nahiak eta oierrek ez dutu beharko dute. Bereziki nork joango da maira? Nahia, oso ondo hartu lekua. Eta bier, zuk bota proposamenak, ea guk ere pixka laguntzeri badaukagun. Lau kontzeptuak hortxe, denbora. Jan, bazkaldu, afaria, Oso ondo. Bikain. Sakatu. Hori da, marrazten. zuaitza, ardaska, ostoa, urtsintxa, txoria, ontza, Oso ondo. Horagarri. banatu, zu, pertsona, tableta, liburua, Beste marrazkitxo bat. Hauka naia. lorea, umea, inurria, lo, Zer da? kuluska, jaio berria, Bai, bero? Eta beraz? Zer da hori? kuna, Bai, zehaska? Zehaska. Oso ondo. banatu, liburua, informazioa, panfletoa, pertsona. Pasaportea hori falta ditugulako azkena, eta lan ere bidaiak aipatu ditugu, batera eta bestera ibili garen honetan, oierzuk ere izango duzu. Bai, badaukat. Ez dugu ikusi, hori pena. Ondo, eta marrazkiak eta ez ederra ontzata. Ederto, 3 asmatuta, 60 puntu. Guazen hitz eskutuna, markagailuak bete ditugu, ikusi duzu, hitz eskutuan puntu asko gordetzen dituzte hitzek, nordu maira? Nik. Baude, Aitor eta Joanes. Hitz guztiak asmatzeko prest? Guazen Aitor, denpara. Gerrikoa, Prakak. ordezkoa, Gona. sorbaldetan, Hombrerak. paso. Paso. Edatekoa, Ura. gazduna, Gaseosa. orokorra, Garagarda. paso. Alkandora, Saketa. Gasteizen, Blusa. Oso ondo. Bikain. zatiketa, Biderketa. orokorra, Operazioa. arloa, Ondo, Aitor! Behar genuen denpora gehiago, matematika, Bai. esate baterako. Eta tiranteak ere askatu zaizkigun nolabait, egia da ez direla gehiegi ikusten egunotan, hori izango da, akaso? Eskontzetan. Kontzetan. payasotan. Bueno, tirantetik tirak azkenean, 20 puntu lortu ditugu. Bravo. Larraitz, itxaso, zegoen txanda, hitz eskutuan, nordu maira? Neu. Hartu leku Larraitz, mesedez. Bueno, abantaila. Eskuratzeko aukera. Ariketa ona, egin ezkero.
hortxe, agertuko dira berbak, kontu zerroekin eta bar, guazen denpara. Arbola, Lorea. kupela, Sagardoa. arbola, Arbola. Egurra. paso. Kolorea, Gorria. bergara, Bergara. Laranja. reala, Urdina. Osondo. paso. Erreka, Ibaia. Gazteitz, Pantanoa. paso. Erraminta, Mailua. Bai, herrialdea, Gipuzkoa. bota, Bota. Araba. atzerrian, Italia. Joder. Bai. Ondo. Sagarrondo gertu egon gara arbola. Bai, bai. Sagarrondoa. Sagarrondoa san. Bai, arboli, Ondo. Arboli, Bota esan da batek zato ere ulertuko du akaso, batetik bestera. Ba, esan Tira, bukaerarako bi zuzen erantzun da, 40 puntu. Roma, Venezia. Pizza, bera ere. Italia. Ondo. Nahi oier, hitz eskutua. Egin duzu ez zer? Ensaiatu? Bueno, ez. Bueno, ez. Bueno, ez, ondo dago. Ez, ondo. Nordu maira. Ni banoa. Oier, hartu mesedez. Lekue, eta garrantzitsua izango da alkarrez apaltzie, eta txukun lanak betetzie, sorte hona oier, guazen denpora. Oinekin, Ibili. aztarna, Marka. herri, paso. Oso ondo oier, Judimendin, Auzoa. espazioa, Asamblada. tokia, Auzoa. paso. Trenean, Bidaiariak. atala, Bagoia. bai. Oso ondo. Lanerako, Lanerako. Ez dakit. Goiz esnatu. jantzia, Antzia. Uniformea. bai. Animalia, Katua. Hartu lekuen. Ondo, uniformea ere sartu delako, eta ez dakit ze bilera gelaren bila edo aritu garen. sumendi zen hitza. Sumendi izeneko gela bat badagoelako. Bai, espazio bat. Begira. Ondo. No? Erreferentzia, gaizu, interesgarriak dira denak ere, zuek bi zuzen erantzun da, 40 puntu, oso ondo. Markagailuak adi danok, berdinketaroko daukagulako 160 puntu, lehenengo markagailuan, Aitorrek eta Joanezek, Larraitzek eta Itxasak beste 160 puntu, Nahiak eta Oierrek beste 160 puntu. Momentu interesgarria, Liburua dakart, bestak beste Faith, liburuak utziko dizkigulako gaurko triboaren berbak. Gomendatzen dizuet, Lander Garroren azken liburua irakurrizu? Bai, eta gomendatzen dugu Lander Garro, bere hortan. Nik batez be liburu hau, gainera. Bai, liburu hau zoragarria dalako. Bale, Faith irakurrita, hortxe, atara ditugu berbak. Aitor, zeurekin hasiko naiz. Goazen badator lehenengoa. Denpora, berehala, behingoan, Atoan. batetik bestera nora ezean, Alderrai. aitzakia desenkusa, Estakurua. zati txikia, Txatala. hizketa berriketa, Kalaka. besteak zerbait egitera bultzatu, Limurtu. uraren edo aizaren eraginez lurra zela desegin. Iratu. Haupa! Eta irudita ezakegu Lander Garro etxean ere Aitorretaz arro, Hori da, lanak ondo egitea, 1 puntu! Oso Ondo! Ederto! Irakurrita, Larraitz itxaso, liburue? Larraitz bai. Gustora irakurrita, Larraitz. Ondo, ederto. Ba, iasmatze ditugun berbak. Guazen Larraitz, zeugaz jarraituko dugu denpora. Gutxi jaten duena. miskina, Zarpaila, bizimodu traketxekoa. arlotea, Ez gastatzeko gehiegizko joera duena. sekena, Ataria, eskaratza. parkatu, Ataria eskaratza. bebarrua, Ezten pozoitxua duen arraina. xabiroia, Pertsona baten jardun gogaikarria. kaparra da, Erdoia. ugerra, Aupa!
Eta Lander Garro sofatik ere altxada. Horrelako irakurleak nahi ditu. Toma Larraitz, puntu zuretzat ere. Salto batekin. Nahi aier beste horrenbeste egin behar dugu. Ikaragarria izan da, berdinketa bat egon da. Ia taulak ez digun iaz egiten, Nahi aier ronda irakurri berbak. Badatoz, denpora. Garaia. Eria. Garaia. Arrangura. Garaia. Tenorea. Kexa, intziria. Arrangura. Aula, argala. Eria. Garaia. Tenorea. Kexa, intziria. Arrangura. Aula, argala. Txantxarra. Txatxarra. Gaixoa. Eria. Erretratua iparraldean. Potreta. Piztu. Izeki. Agortu bukatu. Aitu. Aupa! Eta fans klubeko beste kide bat orain. Joanes, berak ere atala dena osatu duelako. Puntu! Sekulakoa! Ba, markagailuak onela geratu dira. Erakuspaldiatak ere 360, Iruña Elgoibarren arrasaten 260 puntu beste erakuspaldi bat eta gero. Eta Gasteizen, ies egin digu taulak 260 puntu. Nahi eta bier! Eta honen ez bukatu da, egia da zuek ere, hemen tribuaren berbetan erabaki dela dena, baina orain arte segulako bidea egin duzuela. Bai, Pena ez dugula borobildu nola baita, ezta? bai. Arabarren presentzia aldarrikatzera ere etorri zaretelako, eta aldarrikatuta geratu da, zalantzari gabe. Zuek pozik nahia? Boi, ondo. Gomendatuko diogu? Zetan zabiltzu, orain, lanien? Psikologia ikasketak bukatzen. Aha. Psikologia ikasketa bukatzen, ondo. Oier, zu bestak beste zunba irakasle? Bai, Benetan? Bai. Nik klase batzuk behar ditut. bai, egin dezakegu gero. Partikularrak ematezuz? Oier, kontratatuko zaitxut, Bai, bai. Zoragarria zuek ezagutzie. Jartziko dizut. Vale, nahi oier, musu bat, eskerrik asko. Miazki, Esan. eta ukikek ere askotan aipatuko luke, Esan. hizkuntza etengabeko garapenean dabil, etengabe berritzen, begira, orain esaera zahar direnak, garai batean berri ere izan ziren, eta orain esaera zahar berriak ere sortzen dira. Ander Gortazarrek esaterako sortu du bat, ibilbide oparoa izango duena, segurazki. Honela dio, miluzeko trukakiari barkatu, baino kaso gutxiago egitea. Miluzeko trukakiari baino kaso gutxiago egin, ze normalean. Trukakia ateratzen da, jendeak, ez dugu erabiliko, zegero damutu egingo gara, bat eta beste, hortxe esaera zahar berri bat. Polita. Ander, hau neuretzat, erabiltzen hasiko nahi. Saioan erabiliko dugu. Ondo. Eta kanpoan ere erabili. Eta horrez gain, aste honetako erronka ere luzatu nahi dizuegu. Horrelako molde honetako esaera zahar berriak zuek ere sortu, osatu, pentsatu, bidali guri, eta bidalitako hiekin proba bat ere egin genezake. Bai, egin genezake. Eskerrik asko, Ander, bigarren faseragoa asterotik hasiko gara, asko gustatu zait, trukaki gaixue, esaten duzue. Bueno, erabili duzue Malmasin. Anderrek eta Joanesek erabili dute trukakia. Ondo? Eskerrak aurrekoan ez denun erabile, hori bai. Larraitzek eta itxasoko oraindik ez. Pinot, hasierako taupadei kasu egiteko joera hori. Polita, bide batez, definizioetako piste baino kaso gutxiago egitea ere hortxe dago, ze askotan ematzen gara, galdera zuzenen erantzuten, ea jarabon egiten diegun pistei. Ados, Aitor eta Joanes, definizioak osatzera, biok prest, denbora. Ezpeletako jakirik preziatuena. Piperra? Bai? Akaro bai. Zorrozkailu ezinbestekoa da, bere punta zorrozteko. Arkatza. Arkatza, oso ondo. Pilota txapa gainean goxo uzteko jokaldia. Ejala. Oso ondo. Idazkera musikalean 5 lerro horizontalez osatutako Pentagrama. sistema. Pentagrama. Hori da. Lilia zeoen familiako landare negar eragilea. Ipula. Bikain, hitza ordezkatu duen aurpegi horia. Emotikono. Oso ondo. Gai gardena gogorra eta auskorra. Beira. Beira, bai, hankapuntetan jartzeko artea. Baleta. Baleta, bikain, doktoregoa lortzeko aurkezten den ikerketa lana. Tesia. Ondo, horman egindako margolana. Murala. Bikain, Mexikoko iraultza garaian sortu zen musika mota. Ranchera. Ranchera, oso ondo, ibai batek bere bidean egiten duen bihurgunea. Meandroa. Meandroa! Sartua! Sartu da! Haupa! Haupa! Andoingo publikoa Joanesen pantzutxu eginda, ez
neska gitxiagorako, ze pasada gaur, ze vitamina hartu dute gure mutilek. Ederto! Jaramon egin dietela, letrei. Hori da. Amabi, 120 puntu hau batzuet. Hola bai. Ondo, Hola, bai. aldala erantzunak definizioak amaituta gero, emango ditugu. Hori ere bai, Erator laguntzera. Presaka, eskerrik asko ilaski, aritzen direlako batzuk, larriz eta itxaso, presari gabe, baina, tentuz denak osatzen ditugun. Biok prest? Denbora. Elikagai askotan jaten duzu espezia hau. Gurina. Ez, espezia... Zuria, zurina... Espezia bada, Ja, kurria. Hori bai, oso no. Aire egokituak askotan izorratzen duena. Estarria. Ondo, berriako kontrazalean etortzen den zinta ezaguneko pertsonaia. Sakilixut. Ondo, gizakion orbain biribil eta zimurra. Zilborra. Bikain, giza oinaren atzeko zatia. Orpoa. Oso ondo, eguberrietan jaten den gozoki laukizuzena. Turroia. Turroia, potentzia neurtzeko unitatea. Ai, potentzia zela da. Ze unitatetan? Zaldia. Ez? Ez dakit. Potentzia neurtzeko unitatea. Ez. Ea potentzia? Indarra. Bata, hori da. Alfabeto grekoko bigarren letra? Beta. Beta! Eta duela gutxi. Oso ondo! Balio batzuk falta, baina zazpiaz matuta zerak ustaldi be, bai, 70 puntu, larra, itxikaso oso ondo. Zer gauza ederra dan zilborra, bakotxak berana. Benetan, esaten da zilborrari begirata. Oski pixka bat ere. Bai, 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 maten dit. Bai, bakotxak dinot, formalde, zelako da zuri, Kanpora, barrure... Erakutsi. Animat. Ez baina, ematen dit horrela, begira, Dit-don! Eroglifikoak, datoz. Eroglifiko zoragarri batzuk, Aitor eta Joanes, berezik izauentzat prestatu ditugunak, Joanes, ia gustatzen, bazaizkizu? Zeure oniritzia behar dugulak aurrera egiteko programa honetan. Bai? Guazen? Lehenengoa, denpora. Zer bizitatu zenuen? Zer ikusten da? B, Bai? Eben, Ez? Zer bizitatu zenuen? Zer ikusten da? Eben... Ez? Ben, Venezuela. Ben, eta zuela. Uela, zuela... Zuela faltatzen zaigun. Bai, bene, zuela. Zati baina. Oraindik ere, Oraindik ere. Argituta gero. Eroglio. Belarri de gorri, Ondo eroglio. Ez, fenomeno. Eskatu genio maila egotzeko eta... Bigarren eroglifikoa, denpora. Erotuko, Okertzen ari zara. Tete jarri. Bale. Bai. Ten, eta Harry. Harry Potter, tente jarri. Ederto. Zenbatetan, entzun dugun hau, nik, Harri tente. Bai, gu handizek aralako. Hori ba? Esate dira, igo gora. Bai. Zer egingo dugu ba? Hor bat zaude? Ni beti holan damumak. Zeba? Tente Guri Harri. artez. Artez. Harriko gara, Vale, bainate. artez, danok. Tente, jarrita. Aitor Joanes, 3. eroglifikoa zuentzat, denpora. Nolakoa da bizitza? Notarre... Kokoa da. Ze ikusten da? Horrelakoa. Horrelako. Oa da. Bai, horrelakoa da. Oso ondo. Irakurri egin behar dugu genuen. Nota la, horrelako erdiako, eta adako lau, horrelakoa da. Oso ondo. Eta Aitorrek ere azkenean buelta ikusi du. Eta errezena ere, baina irutik bi. Bikain, 60 puntu. Oso ondo. Galdera egingo dugu. Joanes, zi. Aurrera, jarraitu dezakegu, gustatu zaizkizu eroglifikoak? Bai, segi. Oso ondo. Oso ondo. Joanes. Erto. Eroglifikoak, neskak. Lehenengoa, denpora. Nola duzu izena? Benito. Bai! Ben, benotan, letran,
itotzen Benito. Osondo. Oso polita hau, Bai. Benito. Benito, eroli hori txalo bat, uste dut. Benito. Benito izena ere polita. Bai, bueno. Zatek. Ondo. Beste batentzat, nahiago dut, niretzat ez, Baina beste batentzat Benito. Lertzundintzat bikain. Ondo beratzen zaio, Mussolini diez horren beste, karo, guztuen arabera. Bigarren hieroglifikoa da, denpara. Bi urritu egin dut. Zer da hori? Izurde, ez, orka. Orka. Orkatila. Bada erantzunaren Orkatila. Orkatila. Osondo. Orka bat ikusten denuen izurdirik ez. Orka eta kila, orkatila. Osondo. Ja, esan da. Bai, izurde handia zen hori, Ja. Ondo. Bitik, bi. Ia hirugarrena, denpora. Listor asiarra asko. Badoa. Bada erantzunaren zati. Nora doa. Ze pasa da? Jauzi. Jauzi ez. Falta ez. Falta gu. Hortxe gauz. Badoa Egan, gu. egan. Egan. Egan ez. Eganu. Egan ez. Erori. Yes. Erori. Galdu. Listorra sierra asko galdu da. Galdu da. Galdu da. Claro. Bueno, tazkenak galdu dugu, baina aurreko biak ez. Jolasa da. Ja, irrogei puntu. Baina gustatu zaite, ni Joanes iberretan. Joanes. Jolasa da larraitz tartien, gure tartien, bai. Hau da, kasu egiten diozuenean, atzekuri derdikuek. Bai. Dena da jolasa eta dena da barre egitea, esaldi biurriak iristen diren arte. Bai, hori da. Denak serio demonio orain. Nire agindutara. Joanes Aitor, biok prest? Ea ba, demora. Buruari, Ez. erreferentzia, Ez. modu, Modu informalean. Modu informalean. erabiltzen da. Ez, modu informalean. Buruari erreferentzia egiteko erabiltzen da. Referentzia egiteko erabiltzen da. Oso no. Bai. Ondo. Bizkor. Hau da, behar dugun martxa. Esmatu dugu. Ea bokalekin ere, berdin mantentzen dugun. Demora. Lau, Aurreti bokal bat. Ela, Ez da, ila, Ez da, i. Ola. Ula. Ez da, o. Ula. Ez da, u. a, Al. ala da, Al, beste bi Alua, bokal. alua. Alia, Alea. alea da, Alea da. janaria geratzeko, Alea. du janak, janaria geratzeko, Alea edo janaria. Beldurtzen du aurretik bi bokal, lau bokal. Bai, ez da. Beldurtu egiten du horrek. Noski, zema da iren, ez da? Bai. Baina hortxe daude, zuek bota, Ea hirugarren esaldia behar bezala antolatzen dugun. Denbora. euskal, Ez? Ez? musika, laurogeiko Laurogeiko. hamarkadan, euskal musika talde batek, Talde batek. izen bera bera zuen. zuen. Bera zuen. Bale. Ondo? Hori bai, Ondo. Primeran. Gaiari dira, buruari ere egiten. Ja bokalei segulako beldurra amore eman da ez gaude bokalekin, ez da? Ez. Nola ba. Ea gozatzen dugun. Biok prest. Denbora. hola, ez. Ez da o. Hildatzan, Ez da i. ul, Ez da ul. Al, ol. Al. ala, Ala. datzan, Ala. Deitzen zaio, Deitzen zaio. baserrian, Baserrian. tipulak, Ez da ti. to, tu, to, ta, Ez da ta. te, Te, beste bokal bat. Teilatupeko, bale, bi. Arrasto eta 60 puntu zuen markagailura. Aitor eta Joanes. Modu informalean buruari erreferentzia egiteko erabiltzen da. 80ko hamarkadan euskal musika talde batek izen bera zuen ganbara. ganbara. Ikus dezagun ganbara den? Bai, horixe. Ondo. Baserrian teilatupeko solairuari ere horrela deitzen zaio. Bale, komodina eskuratuta, ondo. Ganbara ondo astinduta. Ondo. Puntuak eta komodina irabazi dituzue. Larraiz eta itxaso, ea beste egiten dugun. Badator lehenbizikoa. Denbora. Itxaspean. Ez? Lurrazalean. Lurrazalean. Badaude. Ez, lurrazalean. Egon daitezke. Egon daitezke? Baina itxaspean ere Itxaspean badaude. ere badaude. Bale, Zoragarri. Ondo. Zoragarri. Gustamaten du horrela. Itxastea da, boa. Beldur pixka bat ere bai, Beldurtzen du. Bai. Bai, aurreko dokumental bat ikusten hori nintzelako, eta dauz. Mendialtuenak lurrazalien dauzenak, bai itxaspien Beste hainbeste. gehiago. Begira. Karagarria da.
Ea Kontatuko dizuet, Urpetik, gero bai. beste dokumental batean zei ikusi nuen. bokal batzuk ateratzen ditugun urpetik. Vale. Biok prest? Bai. Denbora. Planetaren Planetaren barruan dagoen energiaren energiaren erakusgarria da. erakusgarri dira. dira. Vale. Planeten ordenade, badakit. Baita, ne? Badakizu. Esan nahi duzu idazki. Merkurio, Nik Artizarra, Lurra, Martitz. Badakit. dakit esaldiak ordenatzen. Hori vale. bai, planetak ez dakit, baina esaldiak bai. Ea larraitz eta irati, edo itxaso barkatu, ondo modatzen aren hemen ere. Biok prest? Denbora. Ahotik. Ez? Sua. Ez? Bota. Ez? Lo daudenean, Lo. daudenean, Ez, lo. lo edo Ez, lo. Lo Lo badago. Badago. ez du, Lo badago, ez. ez. Sua. Lo Ahotik badago ez. daudenean, esna, baina. Bota. Baina. Lo badago ez, baina. Hau da. No badago ez, baina ez na. Lama, bai, bueno, bai. Entzun duzio zer? Edo Arrasto bat entzun du. Dakizlan, esaten da. Bai. Zer? Uste dut, Lo badago ez, baina... Bakarrik. Lo ez. Lagunekin, bai, 80ko hamarkadako taldea zen, ezta? Egan bai, ganbararekin batera. Venga. Eta azkena dator, nila lana Claro. bukatu zen dituzela. Claro. Segulakoa. Nire nahi saldiazekin bueltan Bai. oraindik. Bokalak. Beriz ere, aukera bat dukazuelako, beste pista bat lortzeko. Biak prest? Bai. Denbora. No. Aurretik bokala. Edna. Ez, aurretik bokal bat. Aiu. N. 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 Sumatraren... Ez, N. Kantuak izen. Teta gero bokal bat. Izen bat, En. hori. Bai. Ta tetito En. tu. To. Tol. Antol Sarmiento. Antol Sarmiento, kantuetako baten izena da. Baina denbora bukatu da, Baina oso ondo, ez daukagu baina- presik, ez daukagu presik. Baina ezin ontzat eman hori. Bueno. Ez. Bi, 60 puntu, oso ondo Zein da neskak. orduan. Lurrazalean egon daitezke, baina itsaspean ere badaude, planetaren barruan dagoen energiaren erakusgarri dira. Zeri buruz ari gara? Bestian zan, lo badago ez, eta gero, esna ez, agua. Vulkana. Vulkana izango da. Igual, bai, Bai. hori da. Bai. Sumendia. Sumendia. Sumendia ikus dezagun? Oso ondo, komodina! Eskuratu dugu, oso ondo. Lo badago ez, baina esna daudenean ahotik sua. Bota, dezakete, erto. Entol Sarmientoren abestia, bu ostaldearekin batera, Sumendiak eta bar, eta Sumendia piztuko da orain sokatiran, Aitorrek eta Joanesek 240 puntuta komodina, Larraitzek eta Itxasok 180 puntuta komodina. Zelan datorren, hau, prestatu danok. Estu, Sokatia dator. Neskak, zeuk esasi. Azteko prest? Venga. Bagoazen, denpora. Nor da Iseo abeslariaren bikote artistikoa? Paso. Dodo Sound. Zein egunetan da ohitura lore eskaintzak egitea hilerrietan? Domuzatu Azaroak bat. egunien. Azaroak bat, oso ondo. Aitor Joanes, zeuen txanda? Guazen denpora. Jatorri Japoniarreko zein monstro agertu da 36 filmetan? Godzilla. Oso ondo. Neskak zeuen txanda denpora? Zein kiroletan izan da erreferentea Reyes Karrere? Eskubaloian. Oso ondo. Aitor Joanes, denpora. Nor zen musikaren jainkoa Greziako mitologian? Eros. Apolo, zenbat urte ospatzen dira urrezko esteietan? 50. Oso ondo. Eta aurrezko puntuak batera eta bestera dabiltzanak, Ez dagoela hemen inorra amore emateko, aldea oraindik ere, Aitorrek eta Joanesek, baina hau aldaliteke. Larraitz eta Itxaso, animo. Neskak, denpora. Zein izan zen ekialdeko erromatar imperioko hiriburua? Estambul. Konstantinopla. Zeintzuk dira esnea osagai nagusi duten jakiak? Jogurt esnekiak. Oso ondo. Txe, zalantza pixka batera egin dugulako. Zalantzari gabe, komodina. Erabilgarria da oso, Hortxe presente izan, Aitor eta Joanes, eutxi puntuei. Mutilek, denpora. Eibarko zein margolariren izena dauka Santelmo Museoa dagoen Donostiako plazak? Ibarrola. Ignacio Zuloaga. Hegoaldean zenbat puntu lortu ditzakegu gehienera girabaimenean? 15. Oso ondo. Larraitz, Itxaso, denpora. Zein energia mota lortzen da uraren mugimenduarekin? Hidrostatikoa. Hidraulikoa. Animalien gorotzetik zein ongarri sortzen da? Organikoa. Simaurra, satxa. Simaurra.
Zer da daikiri edariari izen ematen diona? Paso. Paso. Hondartza, zein arlotan aldarrikatzen zuen ofizialtasuna esaitek? Kirolean. Oso ondo. 60 puntu. Bai, eta zurrumurruak, komodin zurrumurruak entzuten dira. Hortarako dagoelako erabiltzeko. 46 segundo, soka tira burutzeko. Guazen mutilek, denpora. Zenbat herrialdek osatzen dute Afrikako batasuna? 16. 55. Zein zen Ebaristo Bustintza idazlearen goitizena? Paso. Kirikino, neguko zein kiroletan aritzen da Lukas Egibar, Donostiarra. Komodina. Snowboardan. Erabilita, Aitorak eta Joanesek komodina. Eta ondo erabilita, demora geratu dugunerako, orainik ere errenta nabarmena delako. Larritz eta Itxaso, ea ba, zuen puntu eutxi, edo, kasuri txarrenean, komodina ere erabiltzen dugun. Denpora, Nafarroa bereko zein udalerritan egin daiteke raftina? Komodina. Biderraien. Bikain! Eta horrein txekia kontuak komodinei dagokien ez behintzat. Erabat berdinduta, 28 segundo, eta alde polita daukazue, Aitor eta Joanes, ea zer gertatzen den puntu horiekin. Mutilek denpora, ze hizkuntzatan abesten du Luarna Lubre folk taldeak? Bretoieraz. Galegoz, Bizkaiko zein herritan dago Baserria programa grabatu zen Baratze Baserri Eskola. Gernika. Gautegi Zarteaga, ze herrialde zeharkatzen du Ruta 76? Estatu Batuak. Oso ondo. Hortxe, berdinketara bidean ginen, 12 puntuko errenta oraintxe, Larraitz eta Itxaso. Puntuak 12, eta segundoak beste beste. 12 segundo, sokatira burutzeko, komeni, bizkor eta batez ere, zuzen, erantzutea. Denpora neskak, zenbat gizonezko osatzen dute Bilboko txote bat? 8. Bale? Eta 8 segundo orain. Polita izaten ari da hau. Aitor eta Joanes, ez dut larri, ez da demora asko, baina puntuek egan egiten dute. Animo. Guazen denpora, zenbat orduko eskulana behar du jantzi batek goi joskintza kontsideratzeko? 12. 300, zein da Amsterdamen gehien erabiltzen den garraio bidea? Bizikleta. Bai. Segundu bat. Amaituzat ematen ari ginelako, baina segundu bat eta bizikleta ere sartu zaigu. Segundu bat falta, Larraitz eta Itxaso. Animo ilaski, orain. Venga. Neskak, denpora, nola du izena Lider Nando abeslariaren taldeak? Lider! Ez dut larri azken segundoetan ere soka batera eta bestera ibili delako. 12 puntu besterik ez. Aitorak eta Joanesek 209, Itxasok eta Larraitzek 221 bat. Aitor Joanes, ze sokatera ikusi dugun, ze saio zoragarri egiten dituzun bat abestinatzien, urrengo miluzen beste aukera bat. Eta aztetik, tiralari dituzkigun arrasatetik, Itxaso eta Larraitz, sokatiran primeran, hori egia da. Ez du, baina garaile. Bi saiotik, bi sokatira irabazi, eta bi final. Tokatu da, hainbesteko apaltasunik ere ez dugu behar zea, izue. 221 puntu lortuta gaur, aurrez irabazitako euro guziei gehituta 422 badira. Ez dago gaizki, baina hori areagotu liteke gaur zakuan jokoan baititugu 1.690 euro. Baia banatzen dugun, bai? Musikarekin? Oso ondo. Zakuaren bila! Hau ordainduta da, ordaintzen da? Ikasbideirako eta... Haupan goain! Galdera egingo dizuen dan hori. Zu egin, hemen pentsatu, etxeku ere bai. Pentsatu zuen inoiz denboraren makina bat izan da hori danok pentsatu dugulako. Lekuren bat, sasoiren bat, joateko? Pentsata dukazue, hainbeste. Hainbeste. Hanik atzera ingo neuke. Nik bebai. Eta beste saio bateko zakua irabazi. Egipto, Roma, hori izaten hauen, baina... Bai, nik bebai, nik Tudorra, Kanabolen ezagutu, delako zezer, bai. Ikaso pentsazu inoiz? Ez du pentsau. Ba, adi danok urteurrenekin egingo dugu jolas, eta atzera egingo dugu 150 urte, 100 urte eta 50 urte. Adi, aurten urteurrenez daude kontzeptu hauek. Jokatu egingo dugu, zakuaren bila guaz. Eremuak.
50 urte, 100 urte, 150 urte. Ondoren azalduko diren kontzeptuek aurten, 50 urte, 100 urte edo 150 urte bete dituzten asmatu beharko duzue. Ea sortea dagoen. Eta lehenengo kontzeptua, Stan Lee Jaio. Stan Lee, hori ez nabil nazten, ez? Hori ez da zinema zuzendari bat, ez? Izan lehik, Ez, Stan Lee, mai? Zango? 50 urte? Indara 50 jaio? 50 urteko da? Esan du jaio, ez da? Nik uste dut, ez uste dut. Da, nik. Indala egun jaioko zan, eta hilda gonga da. Stanley Kubrick, baldin bada. Ez que ez dakidan bera, nik uste dut igual konfundiruten nabilela, baina. Stanley Kubrick ze zuzendari, ze pelikulen zagoen. Ez, nazten nabil, keba. Zerekin? Ez da hori, ez da zine zuzendari xaero, Stan Lee. Zuk ze izango zeuke. Nik esango lanko egun urte dela jaio zela, eta hilda dagoela, Stanley Kubrick. Ados, Ez? bai, nik uste dut. Ez dakine. 100. Bai, Bos. Bale. Bilboko Orkestra Sinfonikoa. horrek bai uste dut etxen dagoela. Ero, 50 ero, Bilboko Orkestra Sinfonikoa, 50 gutxitxo da. Ero, ez, frankismoan eta ba. Zenbendetan batzu. Ero gehiago handion, Bilbon. 50 urte... Urte hurren ez dago. Ja, Bai. Bos, baina... 50, 100, Zer, igual egun, borobil. Venga, bai? Bai, venga. Venga, egun. 100. Otomandar imperioa erori. Neus erori zan, Otomandar imperioa. Honek turkueli, ez? Bai. Nes jauz izan. Ia 1972an, ia 1922an. Gutxitxo, ez? Nik egun da 50 jarriko nuke, Izan biko da. 150. Baten matuko. Eluiar. Eluiarrek aurten 50. Urte hurren ez. Hostia, txon. Eluiar... Zientzia elkartea. Elkarrekin konfundiruten nabil. Eluiar zientzia elkartea izango da. Hombre, 50 urte bizio zaila ditxerjat ikastolekin batera. Nik igual egun jarriko nuke, 50. Eluiar. Eluiarra nahiak bai, Bai, hori da. Zientzia elkartea suposatzen da dana. Bai, ez dakit. Eluiar zientzia elkartie da? Bai, zientzia eta euskara, uztartzeko asmoz. Vale, Sortuta, Eluiar, bai. orain 50 Bai, urte, venga. 150. Venga, 50. 50. Bai, ados. BBC. Ui, no, BBC. BBC. Hori zer? British Broadcasting Corporation. Urte hurren ez. Isabel, Elizabeth. Isabelek, laro eta masiekin dila, nik hori egun eronda 50 BBC. Ez? Bai. Egun igual? Enda horre eta marri Bai, igual, ala ba, feini. Miñonik, ez daketxe. Idatziz. Willy Fogg. Ostra, bai, hori Julio... Munduari bira 80 egunetan. Julio Bernek egun urte baino Aber, trenak eusa, Julio Bernek idatzi zegoen hori. Bai. Mila sort, bueno... Egun da 50 lartxo, ez? Indian Britaniko eusen, enda Britaniko. Egun. Nik egun izango neuke. Venga, bai. Egun. Ez, elibu. Ueu, bai. Udako Euskal Unibertsitatea, urte hurren ez. 50. Bai. Hori... Egin dugu bidaia, Bai. ze moduz? Kontuak atara ditugu, orain 50 urte? Non egongo ginateke? 1972an. Oin egun urte? Nik 2 urte. 1922? 1872, egun da bertamar. Eluiar. 50 urte, sorreratik. Zuzena da? Ueu? Vale. Osondo, ikastole mugimenduarekin batera eta bar, entzuten genuelako zer. Urren festak antolatuak dituztelako gainera, eta aipatu dugu, Eluiar, zientzia esparruan ez ezik, beste kontu askotan ere aritzen dela, hizkuntza zerbitzuak, adimen artifiziala eta beste. Marvel unibertsuaren sortzailea da Stan Lee. 100 urte jaio zela? Lartxo, ez. Osondo. Hori da zine zuzendaria, bai, hori da ez. Marvel unibertsuaren sortzailea. Nastu indo total.
Baina Ondo ari zineten, margarren 100 urte. hamarkadan ja basa zen komika. Beteko lituzke. Kubrikekin ibili seguro eta bera baina balio izan du. Bueno, baitxo. Bilboko Orkestra Sinfonikoa, bos. 100 urte bete ditu aurten? Ero, Bilbo, bien. Oso ondo, trukakeak. Ui, Eta esa erazar berriak. trukakiari, zein gutzeu kesu, gero ez dut zamingo kasu. Zeini. Munduari bira 80 egunetan, kontuak atera, otomandar imperio erori, kontuek atera, BBC, kontuek atera. Munduari bina, eski, igual, Idatzi zela, BBC igual egun urteta, eta mal. Jules Vernek idatzitako liburua, alde batetik, otomandar imperioa erori zenetik zenbat urte Nik kaso itxarren trukakiar. ere galdetzen dugu, eta BBCk Ba, ez dugu erabiliko, ez dut zamingo kasu. Esa erazarrari bai. Ba, ez dugu trukakirik erabiliko. Ez. BBC, erresuma batuko, irrati eta telebista enpresa publikoa, esango genuke eredu be bai, bestelako enpresa publiko guztientzat, esango nuke. Talau da 50 ezamen telebista, seguramente. Aiam. BBC ez da telebista. BBC, 150 urte atzera jo beharko genuke, 19. mende amaierara, zuzena da? Ez! BBC otomandar imperioa 100 urte, Julio Verne 150 urte. Oso ondo. Baina orain arteko bestela fin, Larraitz eta Itxaso eta zuek hemen egindakoak urtetan ere gogoan izango ditugu noski. 422 euro pilatuta, eta Miluzen jarraitzeko aukera, mondia. Eskerrik asko, etxeko guzti, gauzere, Miluzen, ati, zabal-zabalik, zabal-zartuko, bueno, etorri urrun gunde,